Arratsalde on Euskal Herria. Azken orduko albistea. Donostiako udalak erabaki berri du 2012 urterako urrezko danborra Behobia Donostia lasterketari ematea. Bere arerio nagusiena Rebeka Linares albo batera utziz. Ez da ala, Joseba Iñaki? Hala da, Javi. Erabaki honen inguruan jendeak duen iritzia ezagutzeko, Antxon Albizu gure erreportaria bidali dugu Donostiako kaleetan barrena. Antxonito? Bai, Joseba Iñaki, hemen gaude Donostian. Eta iritzi batzuk jasotzera guaz. Barkatu gazteak! Bai, barkatu zuen korrika saioa gehatzea, baina jakingo dezuen bezala, aurten Behobia Donostia lasterketari eman zaio urrezko danborraren saria, eta, bueno, jakin nahiko genuke ze iritziak azuen, honi buruz? Bai, oso ondo, Behobia mundu guztian ezaguna da, Europan, Espainian, oso ondo, oso ondo. Baina, hainbeste jendek ezautzen aldu Behobia lasterketa? Milioika pertsona ezautzen dute, milaka esango nuke, milaka. Esango dira, milaka. Bale, eskerrik asko, bueno, jarraitu zuen lasterketan eta tando izan, Venga! Erabakiarekin kirolariak pozik. Ui, badirudi beste norbait dugula. Ez dakit, enteratuko zinate, baino, aurten aktore porno bati urrezko danborra emateko proposamena egonda. Ze iritziak azue horren inguruan? Bai, entzun dugu horri buruz zerbait, bai. Lotxagarria, penagarria. Gaur egungo gizartearen moralaren adibidea da. Lotxagarria. Baina, bueno, ez dezute ukatuko behintzat, emakume politia dela, ez da? Bueno, guri gaztetxagoa gehiago gustatzen zaizkigu. Bizian hon nahi, entzun ditzagun beste iritzi batzuk. Barkatu gazte! Bai, ze irituko litzaizuke Rebeka Linares bezalako aktoresa ospetsu bati Donostiako urrezko danborraren sari garrantzitsua emango balitzaio? Egia esan, ez gaude oso ados ideia horrekin, ze urte asko daramagu ñoñoztertasuna munduan zabaltzen, eta gu nahiago dugu Laoreja Van Gogh, Amaia Montero, Mikel Erentzun, Alex Ubago eta pixka kuadrillita hori sarituko balute. Rebeka Linares urriko danborra! Rebeka Linares urriko danborra! Rebeka Linares urriko danborra! Hauek jendearen iritziak. Batzuk kirola eta Behobiaren aldekoak, besteak berriz pornozale amorratuak. Dakizue, bezala zesatek taldekoek Rebeka Linares pornoestar internazionala aurkeztu zuten sarirako. Eta erabaki honek suposatu dien kolpearen Esan bezala, taldekoek erabakia jakin ostean honako komunikatu hau helarazi digute. Hauxe da dena, oraingo Oiartzungo estudioetatik. Informazio gehiago zeiteben. Eta zesatek.com atarietan aurkituko duzue. Onak izan!